Opa, bideo honetan Zoom erabiltzeko segurtasun gomendixo batzuk ikusiko ditugu. Orokorrien, Zoom tresna oso segurua bihurtu da. Hala ere, agian zuetariko baten batek gogoratuko duzue, duela urtebete pandemia gertu zenean, bideokonferentzia plataforma honek izugarrizko gorokada izan zuenez, erabilerarekin batera segurtasun zuloak ere agertu zitzaizkila. Bueno, garatzaileak bizkorri ibili ziren eta laster konpondu zituzten arazo hauek. Hala ere, edozein online plataforma bezala Zoomek bere arriskoak ditu. Horregatik, Zoom bombing praktika zer dan erakutsiko dizuet. Eta zer da Zoom bombing praktika? Vale. Hemen ikusten duzuenez, hemen hoxe da Zoom saio bat, eta Zoom saio honetan, egon birdien pertsonak sartuta daz. Vale. Saio honetara sartzeko, link hau erabili izan da. Vale. Link hau klikatu daue eta saiora sartu dira. Eta link honetan, bi gauza ikusi ditugu. Bata izango zen, parte generiko bat, nun, betik helbide berdina egongo zen, saio guzti izendako, eta gero atzian, hausasko zenbaki bat, eta zenbaki hau izango zen, Zoom saio honetara sartzeko identifikadoria. Zenbaki honen bitartez, edo zenbaki honekin, lortzen gau Zoom saio hau aurkituta bertara sartzia. Vale. Ze pasetan da zenbaki hauekin? Hausasko zenbaki hauek, izaten dize sekuentzia batzuk, nun, egon dieta daz, aplikazio edo tresna batzuk, milaka kombinazioin ja, lortzen dagoela, kombinazio hau, vale? Izen lehikela, programa maliziosuak, troll robotak, geiztak egizak itzi guraben baten bat, eta justo toketan bada lortzen dagoela kombinazio hau, eta kombinazio horretara joeten dia, lotura honetara, eta justo momentu horretan, saio hori martzen dagoela, zer pasetan da, saioera sartu aldie. Vale. Eta, zer dauka? Dauko hemen pertsona bat, hemen ezean egon biko, eta, egon leikeia, saioa zagoteetan. Vale? Leke, gure dauen, txakorkeri guztiak bota, edo, eduki iraingarri, xenofobo, pornografikoak, edo, pentsau zer leiken. Horrez, ze pasetan da hemen? Pentsau, gazela, departamentuko formazio, departamentuko, bilera baten, hilero itzen dana, ero gaztero, eta, txarto, alako pertsona sartzia, eta, putada bat izan leike. Azkeneen, honek sortzen dauena da, saioa bertan bera iztia. Ze horregoten da, denpora guztizen kakamuten, eta, zabotege, garri bat egongo zan hor. Ze pasetan da, gazela, 50, 60, 80, bezeron aurrien, olako online formazio baten, adibidez. Zoomeko formazio baten. Edo, saio bat, ibili gare, hastiak edo hilabetiak, kriston maitasunez prestatzen, eta lako pertsonaje bategatik, dana bertan bera joetia, edo neiko zapustuta geraketia formazioa, ez? Orduan, hau ez pasetako, Zoomek, eta Google bai, proposatzen dau, neurri batzuk. Nain neurrizak, diula urte bete urten zian. Zagoten moduan, segurtasun zuloak agertu zenien, Zoomek bere hobekuntzen artien, neurri honek sartu zitzuzten, bale? Eta neurri honek azaldu bitxut ze gaitu inbidie. Gaitu, kontutan euki bidie. Saioa sortzerakoan eta sarpenak eukitzerakoan. Orduan, hauetatik bat, lehenakoa, hostak bakarrik pantaila partekatzeko baimena eukitzia. Hosta ez dutenien, saioaren sortzailea. Saioaren sortzailea, kudeatzailea, administradoria, gure bagaue bai, beste pertsona bat, co-host edoko administradore muruan jartzen likegu eta berabe partekatzeko aukire aukiko zaben. Vale. Esan duten buruen lehen, egoten magare, departamentuko bilera baten, agian, parteide bakoitzak partekatzeko biherra dauko. Eta, zauen, kasu horretarako, esan izango balizkoa. Baina, egoten magare formazio baten,
guk argita garri dakigu, guk ni bakarrik edo Pepitok bakarrik aurkeztu bidauela, bera bakarrik aurkeztu deixen, eta host moduan jarriko, eta berak bakarrik aurkezteko, partekatzeko aukeri aukin deixen, inor gehiago. Gero, interesanti zen lik bai, itxarongela erabiltzia. Zer dau, guk linka errasten gau, saiorak heltzeko linka, Zoomeko linka errasten gau, linka sakatu, erabiltzelek linka sakatu, saiora sartzen da, baina sartu horretik itxarongela baten geraketan da. Hor heltzen da, eskaera bat saiora sartzeko, eskaera hori kudeatzaileari heltzen jako, eta kudeatzaileak baimena mutu dutzu. Da, holako iragarkitzo bat, antzerako bat, ez da oso liosua muten jako, eta jazta. Ze pasatan da, sartzen bat jauku deskubi baten olako personaje bat, kudeatzaileak betik eukiko dau aukeria saiotik ateratzeko, kanporatzeko. Eta ja personaje honek ez da eukiko aukeraik berri sartzeko saiora, zergatik itxarongela baten dagoelako. Eta egongo da, eskaketan atejoka ibiliko da, guk baimena muteko, guk ez gau emungo, noski. Baina hor zaitzik izileike, interesgarrixe neurri hau. Izeten bada, bilera baten dako holan, azkenien, sarpen hau kendeloik egu. Baina, hor dau. Gero, bilerak pasaitz babesarekin sortu. Hau ez importantia da, ze ikusten duzue, hemen, bilera sortzerakoen, ja, esteka sortzen gauena, ja da, bere elbide generikoa, gehi, hausasko zenbaki hau identifikadoria, saioaren identifikadoria, eta hemen, ja, atzian, pasaitz batet dator. Pasaitz batekin. Eta ja pasaitz hau ja desifratzia neiko ja askorre zaiau da. Orduan, beste neurri bat egitzen goiez honetara. Eta gero, beteke oso importantia. Zuma betek eguneratuta eduki. Betek saio guztizetan, saio guztizak hasi horretik, betek gogoratu itzen dugu. Eta parte bat ez da, Zoomek emuten dauen ezaugarri berrixak eta potentziale guztizak aprobetxatu itzeko beharrezko edalako, egunatuta eukitzia, baina baita ere, segurtasun zulo bat agerketan danien, urroko eguneraketan betik, segurtasun zulo hori estaltzeko partze batekin etorten dalako, bale? Orduan, honek izango izango mendixoak. Orduan, goezen nuen behiketan goezen Zoomera, eta jongoari ikusten, honek zelan kudeatu, zelan sarpen hauek zelan ikusten dien, eta guk zelan gaitu aldauen, zelan ikusten dien, bale? Orduan, jongoare zuzenien gure profilera, gure Zoomeko profil batera, eta hemen esarpenetan, joten magare esarpenetara, ikusten da goiezen hostat bakarrik pantalla partekatzeko baimena ikustera goiez, eta hau dau, settings honetan, in meetings menuan, eta hemen dago, bale? Orduan, hau betek, interesanti da betik aukeratuta gotia. Betik aukeratuta. Honek esan gure dago, saioa sortzerakoan, hau betik egongo dela aukeratuta, bale? Holan egongo dela. Eta hemen galetu itzen guzku, zeinek partekatuko dago? Nik hemen ipitzen dut, host only, eta jazta, kudeatzaileak. Gonleke kasu bat, gehiauk partekatu bidauela. Baina, azken finean, hostak eta anfitrioiak, hostedero anfitrioia esango zen, anfitrioiak eta anfitrioiak partekatzeko aukeri aukiko zabien. Pantalla partekatzeko aukeri aukiko zabien. Eta, eta kasu baten beste bat partekatzia biharra egoten bada, beste batek biharra dau, host rola pasatu aljako berai, bale? Orduan, gauza gehiago, goizen begetan itxaron gela, zelan gaitzen dan, non egiten dan gaituta, hau normalien ez dau ikutu beharrik egoti, baina, erakutsi gotzuet non dazen gauza honik, bale? Men gora, egoten bagare, security, segurtasuneko menuan, aproba jaketen baret, hemen ikusten gau, waiting room, gaituta dago. Honek esan gure dago, nik saioa sortu biotenien, ja, hau, defektuz gaituta egongo dala. Guk ez gau ez ezin bier, bale? Egongo da, gure gozuek
desgaitzeko aukeri eukiko zue bai aurrera hau. Baina nik hau gaituta etxiko neban, eta gero ja zuek gure gozue desgaitzen jun, ero, bueno, zuek ikusten jun, bale? Hau ikusiko aporrata aurrera hau. Eta gero ja, bilerak pasaitz babesarekin sortzeko, hemen menu berdinean, apuro berutza, eta hemen ikusten gau. Meeting paskode, hau izizimosan, bale? Hau betik aukeratuta euki. Eta hau izaten zuet, mesedez, hemendik esku asko pasetan dira, baina hau ez ikutu inoiz. Hau betik euki esarpen hau, beti gaituta. Ze hau da, oso importantie, oso garrantzitsu guretako, eta azjaku kostetan ez hau lan eukitzia, bale? Uin ikusiko zergatik, dan importantia hau lan eukitzia, eta zer pasetan dan, bilera bat sortu biga benien, bale? Bilera programatu ingo, etorriko gare ona, eta hemen ikusten da, nire bilera, patatan, eta hemen azpizin ikusten da ja, sortuta goela ja, security paskodea aukeratuta goela. Hau ikusten bozu golan, ez moske hau. Erabiltzaileari ez totzu eskatuko pasaiz bat, ez totzu eskatuko zenbaki hau, horregaitek ez eskatu, bale? Hemen ikusten gabe bai, aukeratuta goela waiting room, hau da, itxaron gela, gure gozue desgaitu, segun ze kasurako, nik hau interesgarri dela pentsetan da, baina, bueno, hau zuik balorau. Baina hau, esaten dut zuet, betik aukeratu dauki, bale? Ikusten duzu moruen. Hau betik, sortzen duzu nien, dik jasarpena ikututa itxi dotelako, ja, aurkituko zu holan, baina ez desgaitu. Goizen beketan, ze pasetan dan. Ez gau ez ikutu, eta goizen sortzen zaio hau, bale? Bale, hau da, sortzeko zaio eta ikusi, invite link, hau da, gonbidapen linka, ja, sortu duzku bere generikoakin, hausasko zenbakixarekin, zaioaren identifikadoriakin, eta jatzien ja password bat ipinuzkuen. Bale, hau nik egin alotena da, hartuko pixau, eta korrimaten bitartez erabiltzaile partaide bidali. Eta hau sakatu ingo da eta jazta, eta aztu ez da ipiniko ez pasaitzik, ez ez. Baina hemen ja, dauko hemen txurro bat, jau desifratzeko ja, komplexio izten dana, hackerrandako, o trollandako, o gaizkiliandako, bale? Goizen behiketan ze pasetan dan, hau editatu itzen bau, eta hau desgaitu itzen bau, bale, paskodik desgaitu inau, bale, goizen gordetzen, eta ikusi, geratu jaku linka, geratu jaku ja link aulonekin. Horrezagatik esaten dut nik, bilera bat sortu behar duzu nien, oso interesanti dela, pasko deu aukeratuta aukitzeko. Zer guretako ez da inoko lanik jakuz ez kostetan, hau itxo lan, erabiltzaileak ez da ez somatuko, bakarrik ikusiko txurro bat, berandako beretako berdinera, HZ Zoom zenbaki hau, edo txurra hau dana. Bere jakitu, bere gure dauna da link hau emun, eta jazta, eta punto. Eta beste barik, horrek izango ziren segurtasun gomendixuak, zateoten moruan, gogoratu berriz, Zooma betik eguneratuta eukitzia, eta hau izango dana. Eskerrik asko.